naia hitz egiten dizute euskalduna naia entzun bada harretaz nire hotxeta deia ez daukat gauza hori seta edo leia ez daukat gauza hori seta edo leia. Ikusten banaiz ere gautxikoratua nire gazte denbora ez daukat azua nekazarietatik izanik sortua oie galeraz nago anizpenatu da oie galeraz nago anizpenatu da. Zuentzat dira bada nire abisua zeren engainaturik zaudeten gaixoak atozte utzirikan mendi eta basoak nik zabali daduzkat zuentzat